Beitegien beharra asetzeko ur nahikorik ez dute herrian eta beraz, ura Kantabriatik ekartzen hasi da udala. Arratsaldeon guztioi, idortaren ondorioz egoera kezkagarria da Euskal Herrian, beraz sakonago helduko diogu laster lehortearen gaiari, izan ere lehenago bada bestelako gairik aipatzeko astearteko lerroburuetan. Arabako metalgintzako 25.000 langilek lan ituna izango dute 2025 arte. Arabako metalgintzako sindikatuak eta SEA patronala akordio batera iritsi dira bart, hala ere ela sindikatuak salatu du eman diren mugimenduak ez direla nahikoak. Guk berriz Ibai Intxaurrondon lab sindikatuko kidearekin hitz egin dugu eta honek azpimarratu du aurrerapauso handia eman dela akordio honekin entzun. Dagoeneko firmatu da Arabako metaleko aurreakordioa. Labetin garrantzi handia ematen diogu aurreakordio honi. Besteak beste, 2003tik metalean, Arabako metalean eragin mugatuko hitzarmena zegoelako. Eta 19 urteen ostean esan dezakegu berriro ere Arabako metaleko langilek badaukatela eragin osoko hitzarmena. Egun honek ere badu beste gai bat hizpide, aldeko sententzia jaso du GTK Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltsari jarri zion helegitean. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi du ez dela beharrezkoa euskarazko B2 maila egiaztatzea lanpoltsa horretarako sarbidea izateko ala 2021ko deialdi publikorako oinarrien bigarren puntua baliogabetu du eta agindu du B2 maila ez duten hautagai guztiak deialdian onartzeko. LAB eta ELA sindikatuak ordea erabakiaren kontra azaldu dira, Ekaitz Oianguren elako kidea eta Iñaki Ruiz labeko kidea urrenez urren. Epai hau beste eraso bada eta gainera borrokatuko dugu gure esku dagoen guztiarekin euskaldunon eta euskeraren eskubideak denak. La sindikatuak balorazio oso txarra egiten. Administrazio publikoaren eremuan euskararen erabilaren normalizazioa oztopatu nahi duen eraso larri bat dela uste dugulako. Izan ere, sindikatu baten interes korporatiboek lagunduta berriz ere euskal hiztunon oinarrizko eskubideak zapalduak izango dira. Gaiz aldatuta hezkuntza legearen aurre proiektuak eztabaida eta serrea piztu du berriz adostutako itunean, jasotakoen bueltan bereziki hasiak dira alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen eta gaur gurean esaterako Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakariak iritzi dio gaiari. Gure ustez hezkuntza akordioaren elementu esanguratsuenak bidean geratu direla egiaztatzen dugu. Lehenengo adibidea aipatu duguna. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren sorrera zandakoa, babes kritikoa emon genion, baina orain zaila egiten zaigu legearen zirriborroan zertan geratuko den jakitea. Ez dakigu Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartzeko zeintzuk izango dira baldintzak eta zein izango da prozedura. Beraz, puntu honetan, hori egiaztatzen dugu. Beste adibide bat, guretzat ere oso garrantzitsua dena, euskararen arloan. Euskal Hezkuntza Akordioan agertzen ziren berrikuntza interesgarriek ez dute islarik izan legearen zirriborroan. Bestaldetik Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da eta orain Errioxako kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko duela. Badauziaren bueltan kritika zabala egin du Ines Baigorri, Abra elkarteko presidenteak, esanez kontseiluak hartu duen erabakia legaren kontrakoa dela. Lo que hacen es dejar en indefensión y discriminan de alguna manera a todos aquellos inscritos o dueños de viñedo inscrito en Rioja. Pueden ser viticultores o bodegueros con propietarios de viñedo. Realmente las condiciones de esos acuerdos lo que reflejan ir contra la ley de la libre empresa y ese es el mal realmente que es plural y para todos aquellos que estén inscritos en esta denominación de origen. Gorka Ortiz de Zarate ikertzaile gasteiztarrak Taylor domina jaso du Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona bihurtu delarik. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak aeronautika industriaren alorrean egindako ikerketa lana saritu du hain zuzen ere. Eta berarekin izan da Hamaika telebistako lantaldea laster sakonago. Lortu dugu, domina bat lortzea eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat.
Eta erabateik mugitu gabe Gazte klik-klak argazki eta bideo digitalaren lehiaketarako deialdi berria martxan jarri du Gasteizko udalak hiriburuan lan ikasten edo biziren 14 eta 25 urte arteko gaztek parte hartu dezakete. Aurten argazkietan edota bideoetan zoria da islatu behar den kontzeptua gainera. Miren Fernandez Belanda, Gazteria zinegotzia. Este concurso está destinado a jóvenes de entre 14 y 25 años que residan, trabajen o estudien en Vitoria-Gasteiz. Queremos hacer un llamamiento a todas las personas jóvenes con inquietudes artísticas que encuentren en la fotografía y el vídeo un medio de expresión. Eta lerroburekin bukatzeko Gasteiztik Donostiara egingo dugu salto, izan ere gaur arratsaldeko 4:00 aurkeztuko da Donostiako zinemaldiko zinemira atalean 918 gau luze metraia. Arantza Santesteban zuzendariak kartzelako egonaldiaz gordetzen dituen oroitzapenak jasotzen ditu obrak eta berarekin hitz egin dugu eguerdi honetan. Entzun nola aritu den biografia dokumental bat ere izan daitekenez. Orduan ikuspegia izan da memoria ariketa bat egitea, distantzia batetik abiatuta, eta pixkat artxibo horren ikuspegi nahi baduzu kritiko, sensible, ezakit, alde askotatik begiratzea artxibo horri, ez? Baita gaurkotasunetik ere bai eta gaur egungo nere ikuspegitik, ez? Hori izan da pixka bate asmoa. Bada astearteko lerroburuak hala heldu diezaiegun eguneko argazkeria Euskal Herrian inoiz ezagutu ez den lehorte garaiak bere horretan jarraitzen du eta azken egunotako eurietan eta urriak ez dira nahiko izan urtegi batzuk betetzeko udan Arbeolankideak emango dizkigu xehetasunak. Euri gutxi bero olde handiak azken hilabeteotako eguraldia halakoxe izan da Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu du bertoko paisaia eta egoera. Ipar Euskal Herrian esaterako Meteo France erakundaren arabera, Euskal Herrian aurten 175 gutxiago egindu euria, eta aurtengo uda izan da inoizko beroena. Horrek muturreko egoerara eraman ditu. Ildo horretan, Pirinio Atlantikoetako prefeturak krisi egoera ezarri du Ipar Euskal Herriko 95 herritan. Eta abuztutik zenbait neurri bete behar dituzte herritarrek. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi murriztuak dituzte, eta guztiz debekatua da ibilgailuen edota etxe aurrealdeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekuen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Datozen egunak ere lehorrak espero dira eta kezka hartu dute udazkenan etorlitekena ere. Urreskasiaren ondotik eurite handiak helduko badira uholde handiak ere gerta daitezkeelako. Egoera hain da kezkagarria Euskal Elkargoak ez duela baztertzen ur botilak erabiltzea. Hain justu 1000 ur botila eskatzea erabaki dute behar izan ez gero ursanoa segurtatzeko. Izan ere behar bezala tratatzeko aski urik ez badago, elkargoak edateko ur botila jarri beharko ditu herritarren eskura. Hegoaldean ostera esako urtegie 115 dago beteta. Ebroko Ur Konfederazioak ezoikotze jo du esako egoera, eta hornidura eta aimari ekologikoa bermatuta daudela ziurtatu arren, ohartarazi du Bardeako nekazaritza lurren ureztatzea eten dezakeela. Urtegiaren maila 50 hektometro kubikotik jaisten bada. Uneotan 67 hektometro kubiko daudean bilduta. Irail bukaerarako edo urri hasierarako espero dute ureztatze kanpainaren amaiera, baina seguruenik murrizketak ezarri beharko dituzte euri faltagatik. Nafarroako gainerako urtegien maila apala da ere aurrek urtetako datuekin alderatuta, baina konfederazioak esan du normaltasun osoz funtzionatzen ari direla. Hala beteta dago Aiozko urtegiaren 148, Itoizkoaren 139 eta Eugikoaren 160. Testu inguru honetan Nafarroako gobernuak lehortearen maila aktibatu du, sektoreko eragileekin diagnostikoa adostu eta prezipitazio faltaren bilakaera eta ondorioak aztertzeko. Ere izbide izango Gaurkoan izan ere, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du, Sasietako zabortegi zaharrean, Beasainen Sasieta osatzen duten 22 udalerriei emango die zerbitzua eta urtean 18.000 tona hondakin baino gehiago kudeatuko ditu. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du Sasietako zabortegi zaharrean, Beasainen. Instalazio horrek hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua amaitzen du, mankomunitateen bilketatik hasi eta Zubietako instalazioetan tratatu eta berreskuratu arte. Azpiegitura hau Beasaingo zabortegi zaharrean kokatuko da, eta lursaila Sasietako mankomunitateak laga du.
Transferentzia estazioak inguruko 22 udalerriri emango die zerbitzua, guztira 72.000 biztanle direlarik, eta urtean 18.000 tona hondakineko volumena izango du. Gauzatzeko 2,5 milioi euroko aurrekontua du proiektuak, eta 9 hilabetean amaituta egotea espero dute. Sasietako transferentzia estazioeko lehen harria mugarri garrantzitsua da, eta azpiegitura berri hau hilabete gutxitan egongo da martxan. Jose Ignacio Asensio ingurumen eta obra hidraulikoetako foru diputatuak gogorarazi du transferentzia estazioak bitarteko instalazioak direla, etxez etxeko bilketa zerbitzuen eta birziklatzeko eta hondakinak tratatzeko azpiegituretara garraiatzeko zerbitzuen artekoak. Ildo horretan, zerbitzu homogeneoa bermatzen dute, mankomunitate guztietan, berdintasun baldintzetan. Ostera gaineratu du Sasietako transferentzia estazioa dela Gipuzkoan hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua ixteko faltatzen azken pieza. Horiek ala Gipuzkoako hiri hondakinak kudeatzeko plan orokorrak aurreikusten duen 8. eta azken azpiegitura izango da Sasietako instalazio berri hau. Estas instalaciones evitan largos traslados y costes económicos. Ekonomia arlora salto Espainiako gobernuak gasaren beza jaistea onartu du, hain zuzen ere beza 21%tik 5% jaitsiko duen dekretua da ministro kontseiluak onetsi duena. Neurria aurretik 2022ko urtea amaierara arte egongo da indarrean eta Euskal Herritarrek 9 euro inguruko merkatzea izango dute, gasaren faktura nahiara durreta. Espainiako gobernuak gasaren beza jaistea onartu du. Izan ere, Espainiako ministroen kontseilua bildu da eta gasaren beza 21%tik 5% jaisteko dekretua onartu du. Urritik aurrera indarrean egongo da neurria, Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak irailean iragarri bezala. Alberto Núñez Feijóo Alderdi Popularreko buruak eskatu zuen neurria, inflazioaren albo ondorioak gutxitzeko asmoz. Baina zenbateko merketzea izango dute gasaren fakturan Hego Euskal Herritarrek. Okuren kalkuluen araberan 9 euro inguru aurreztuko dituzte. Hori bai, beza jaisteak eragina izango du Espainiako estatuko kontu publikoetan. Maria Jesus Montero ogasuneko ordezkarien ustez, Espainiako estatuak 190 milioi euro ordaintzeari utziko dio. Bian bitartean, Iberdrolaren mozkinek gora egin dute 2022ko lehendabiziko hilabeteetan eta 2075 milioi euroko irabazi garbia izan du. Enegaz enpresak berriz, 215 milioi euroko irabazia izan du. Bada enpresen mozkinek gora egin dute eta kontsumo prezio indizeren igoerari aurre egiteko asmoz, elektrizitatearen eta gasaren beza jaitsi ditu Espainiako gobernuak dirukutza publikoen murrizketan eragingo duenak alegia. Gauzak horrela, krisiari aurre egiteko neurriak aurkeztu ditu Bart Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialetan LAB sindikatuak neurri horien xedea da aberastasuna banatzea eta eredu sozioekonomiko berri baterako trantsizioa abiaraztea. Horrez gain, sindikatuak Kontseiluaren premiazko bilera bat eskatu du. Krisi ekonomikoari eta sozialari aurre egiteko neurriak aurkeztu ditu LAB sindikatuak Araba, Bizkai eta Gipuzkoako eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialetan. Alde batetik, eredu ekonomiko eta sozialan transizio bat ireki beharra dago, bizitza erdigunean izango duen eredu bateranzko transizio ekosozialista eta feminista garatu beharra dago, non etekinak ez diren izango lehentasuna izango dutenak, baizik eta herritarren eskubideak eta herritar guztien bizitza duina. Eta beste alde batetik, dagoen ondasuna denon artean banatu beharra dago. Banaketa politikak ezarri behar dira, enplegua, lana eta ondasuna banatu beharra dago. Horrez gain, LABek Hego Euskal Herriko Kontseilu Ekonomiko eta Sozialei premiazko bilera bat eskatu dien. Gaur hemen Kontseilu Ekonomiko eta Sozialaren premiazko bilkura eskatzeragoaz, Nafarroan ere bai, eta Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean gure ustez aztertu beharko ziren zeintzuk diren neurri egokienak egoera honi aterabidea emateko. Trantsizioko sozialista eta feminista gauzatu eta ondasuna banatzeko neurriak izeneko txostena da aurkeztu dena eta 4 ataletan dago banatuta. Lehenik eta behin enplegu politikari eta zerga politikari dagozkion neurriak, erosmen ahalmena bermatzeko, langileok ere, langileon errentak babesteko. Bigarrenik, zerbitzu publikoak, pentsio publikoak eta prestazio publikoak babesteko eta garatzeko planteamendua. Hirugarrenik, transizio ekologikoa planteatzen dugu
langileon pasan oinarritutako transizio bat beharrezkoa dela, eredu aldaketa bat beharrezkoa dela, eta laugarrenik hori guztia Euskal Herrian bideratzeko estatu tresnak aldarrikatzen ditugu. Bestalde, krisi ekologia ere izpide izan du Labek eta politikari neoliberalen erabaki ekonomikoek eta klima krisiak geroz eta lotura estuagoa dutela nabarmendu dute. Ordea lan gatazketan aipatu Lerroburuetan ere Arabako metalgintzako 25.000 langilek lanituna izango dute 2025. Urtera arte Lab, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hitzarmena egin dute, SEA patronalarekin elak ordea uko egin dio akordiorako oinarriari, esan duenez gabezi handiak dituelako. Mahai negoziatzailea berriz batu zen eta SEAk patronalak proposamen berritua ekarri zuen. Sindikatuek adierazitako puntu batzuetan mugimenduak eman arren, ez ziren nahikoak izan, eta berriz elkartu ziren arratsaldean bilera batean. Azken bilera horretan, Lab sindikatuak bere afiliatu eta delegatuen berrezpenaren falta aurreakordioa erdietzi zuen. Biziko garrantzia ematen diogu ere langileek, metaleko langileek ez dutela galduko erosalmenik hitzarmenak irauten duen bitartean. Honetaz aparte, kontuan hartu behar dugu ere, metaleko langile bat lan istripuak jasaten balin badu lehenengo egunetik ehuneko osagarria jasoko lituzkela soldata errealetan, eta horretaz aparte ultraaktibitate klausula, inaplikazio klausula eta beste hainbat eduki. Gauzak horrela, Lab, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin eta Arabako metalgintzako 25.000 langilek lanituna izango dute 2025 urtera arte. Lab sindikatutik azpimarratu nahi izan dute lortu dituzten aurrera pausoak. Esan bezala Labetik harro gaude egindako lanagatik, egindako bideagatik. Harro gaude ez delako aurtengo kontua, 2 urte daramagu dinamika ezberdina proposatzen ekin bideak eginez eta edukiak plazaratuz, eta argi daukagu hau gabe, dinamika hori gabe, ezinezko izango zela iritsi garen lekura. Ela sindikatuak berriz uko egin dio akordiorako oinarriari. Sindikatuaren aburuz SEA patronalaren proposamenak ez du KPI bermatzen, eta dioenez proposatutako hobekuntza eskazak gutxiengo batentzat dira. Gizarte arlora salto esan bezala udaltzaingoaren lan poltsarako ez da B2 maila behar epaile baten arabera adi. UGTek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lan poltsari jarri zion helegitean aldeko sententzia jaso du. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi duenez, euskarazko B2 maila ez da beharrezkoa egiaztatzea 2021eko lan poltsako sarbidea izateko. Beraz, erabaki horren bidez, deialdi publikoan B2 maila ez duten hautagai guztiak deialdian onartu beharko ditu. Euskadi Irratian, Raul Arsak, UGT sindikatuaren idazkari nagusiak, uste duenez, 45 urtetik gorako langilei, salbuespen gisa ez lieke hizkuntza profilik eskatu behar. Irratian ere, Eusko Jaurlaritzak baieztatu du helegitea jarriko dio gaur kaleratutako ebazpenari. Euskalgintzaren kontseiluak gogor salatu du ere Gasteizko administrazio auzitegiaren ebazpena. Horrekin batera, sindikatua ez dator bat ebazpenarekin eta salatzen du erabakiak euskaldunen hizkuntza eskubideak murrizten dituela. Euskaraz lan egiten eta hartatua izateko eskubidea urratzen dituelako. Beste eraso bada euskarari euskaldunon edo herritarron hizkuntza eskubideentzako beste eraso bada, zeuk ez dugu inondik inora konpartitzen. Hemen pasatzen dena da, OPE bateratu edo lanpoltza bateratu honek ere ez dituela euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzen. Eta hemendik elatik eskatzen dieguna da gure udalei, Eusko Jaurlaritzari ere, baina batez ere gure udalei, bakoitzak bere epe propioak egin ditzala, lanpoltza propioak, horrela bakarrik bermatuko baita euskaldunon hizkuntza eskubidea, euskaraz hitz egiteko eskubidea, eta euskara bera ere legitimatuko dugu udaletxe bakoitzak egiten baldin baditu bere ope propioak. Gure ustez, euskararen normalizazioak herri akordio zabalak behar ditu. Horretarako, administrazioaren inguruan aritzen garen eragileen arteko aliantzak fundamentala dira. Eta nolabait denon ekarpena ezinbesteko izango da arazo larri honi irtenbide emateko, ezta?
Lau sindikatuak herritarrekiko hurbiltasuna eta integrazioan oinarritutako tokiko polizia eredu bat defendatuko du. Eta horretarako, besteak beste, udaltzen euskaldunak behar ditugu. Herritar guztion hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen. Sententzia eman duen epaileak otsailean Laudioko udalean langile bat berriz onartzeko agindua eman zuen euskara munduko 5. hizkuntza zailena zela argudiatuta. Hezkuntza itunaz berriz, Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakaria entzun dugu lehenago, baina aipatu bezala ez da serre agertu den ordezkari bakarra. Bestak beste, Steilasek salatu du sare pribatuak irautea dela aurkeztu duten hezkuntza legearen xedea. Era berean uste dute hezkuntza legearen aurre proiektuak euskara ez duela erdigunean jartzen eta segregazioari aurre egiteko ere ez dela balekoa. Gaur gainera ela sindikatuak prentsaurrekoa egin du auziari heltzeko eta azaldu duenez aurre proiektua alegazioak aurkeztuko dizkio. Era berean, sindikatuak iragarri du hezkuntza arloko lan baldintzak adosteko mahaia osatzeko eskatuko diola Jaurlaritzari. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legeen aurre proiektua argitaratu zuen Jaurlaritzak irailaren 14an eta hortik aurrera hilabete bateko epea dute eragile eta sindikatuek ekarpenak egiteko. Bada dagoeneko sindikatuek hezkuntza legeen aurre proiektuaren funtsa salatu dute. Tartean elak iragarri du alegazioak aurkeztuko dizkiola aurre proiektuari. Izan ere lan baldintza egokiak bermatu nahi dituelak. Sistema publikoa egonkortu eta lanpostuak ugaritu besteak beste. Era berean hezkuntza ereduaren eraldaketaren alde egin du kurrikulum berria sortzearen eta doakotasuna bermatzearen alde alegia. Horrez gain, elak eskaerak bideratzeko eta adostasunak lortzeko lan baldintzei buruzko mahaia osatzea eskatuko dio Jaurlaritzari. Sindikatuak alegazioak aurkeztuko dizkio lege aurre proiektu honi datorren hilabetean. Eta elaren eskaera nagusienetako bat izango da, lan baldintzen mahai baten osaera, sindikatuen eskaerak eta sindikatuen eskabideak bideratu ahal izateko. Ez dela sindikatuak bere aldetik gogoratu du aurre proiektua ez dela eragile eta sindikatuekin eztabaidatu. Bestalde apirilean aurkeztutako eta oraingo zirriborroa norabide berdinean doazela ohartarazi du sindikatuak, hau da egindako ekarpenak eta salaketak ez direla aintzat hartu. Bada aurre proiektuak hezkuntza pribatizatzen jarraitzen duela salatu du Steilasek. Sistema dualak sortzen dituen arazoa konpontzeko, horretarako entzun ere behar dugu lege bat, horrek sortzen duen segregazioa konpontzeko nolabait, eta horrek dauke jatorria sistema dualan, sistema publiko-pribatuan, ez? Orduan, lege honek hori egin beharrean egiten duena da, nolabait finkatu zuritu, ez? Eta gaiz aldatuta aipatu Lerrouretan ere Gorka Ortiz de Zarate ikertzaile gasteiztarrak Taylor Domina jaso du berekin izan da 11 telebistako Gasteizko lantaldea, beraz ikustitzagun xetasun gehiago jarraian. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak Taylor Dominarekin saritu zuen Gorka Ortiz de Zarate ikertzailaren lana. Ortiz de Zaratek 29 urte ditu, gasteiztarra da, eta Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona da. Mondragon Unibertsitatean egiten ditu ikerketa lanak beste zenbait ikertzailerekin. Bi ikuspuntutik ikusi dezakegu. Alde batetik, instituzio moduan lortu dugu domina bat lortzea eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Gero, beste ikuspuntua da pertsonalki. Azkenean, 2017an hasi nintzen ni proiektu honetan lanean, eta egunero, 10 ordu, 8 ordu, 12 ordu, azkenengo momentuan 20 ordu, eta batzutan baita lorik egin gabe, azkenean lortu dugu. Eta lehenenga izaten oso garrantzitsua da zuretzako, baina lortzea ja kristoneko lorpena da. Gasteiztarrak dioenez, mekanizazio prozesuetan piezen gainazalaren akabera hobetzeko metodologia berri bat garatzea izan du ardatz 2021ean argitaratutako fabrikazio aurreratuari buruzko bere ikerketa lanak. Azken batean gure helburu nagusia da fabriketan gertatzen dena aurreikustea. Eta horretarako gu garatzen ditugu, esan dezakegu simulazio batzuk, baina simulazio horiek lortzeko eta beraien zehaztasuna handi esateko behar ditugu sarrerazko parametro onak baita.
Adibidez, materialen propietateak, ebaketa abiadura, antxeamena eta parametro asko. Eta horien artean dago marruskadura. Eta horien arte zidoen bi metodologia. Alde batetik, zegoen metodologia oso zahar bat, baina ondo zijoana eta emaitzak oso onak zirenak. Eta bestea zela, nahiko berria, baina emaitzak txarrak ematen zituena, txarrak esain onak. Zein zen problema? Metodologia ona hartzen zituela 2 urte ensaio bat egiteko. Eta gure metodologiakin lortu duguna da, honen emaitza konparableak lortzea, baina esan dezakegu 2 urtetak 30 minutura jaitsi garela. Orain, ikerketarekin jarraitzeko asmoa du. Asko dago egiteke azaltzen duenez, eta zenbait norabide har ditzake bere ikerkuntzak. Simulazioekin jarraitza, hori da Industria 4.0 eta dena horren barruan sartuta egongo litzateke, eta hori oso garrantzitsua da, makinak konektauta izatea, adibidez mobil batekin jakitea makina ondo dijoan edo ez, bera bakarrik gelditzea. Beste batetik, guztiok ikusten dugun elektrifikazio hori, kotxe elektrikoak, kamio elektrikoak eta hori guztia, azkenean pieza asko mekanizatu behar dira. Baina gaur egungo kotxekin alderatuz, konbustioko kotxekin alderatuz, pieza asko gutxiago behar dira. Orduan, zer gertatzen da, pieza horiek egiten dituzten enpresak eradatu behar dira. Eta beraien produkzioa guztiz aldatu behar da. Orduan, ez badut aldatzen, desagertuko dira. Eta gu saiatzen gara, enpresa horiek laguntzen. Eta eguneko berriekin bukatzeko ordea musikaren bueltan, Ertzainak taldeko kide klasikoak 1983 urtetik lehen aldiz bilduko dira azken bira bat egiteko. Ordutik eman izan dituzte kontzertu solteak, baina ez modu ofizialean azkenak gure alde izena izango du birak, eta irailaren 29an emango dituzte xehetasun gehiago prentsa aurreko baten bidez. Kaixo lagun guztiago gara Ertzainak, porraz berotzen dizkigute gainak, Ertzainak, berotzen gainak, musika zuztuko dizkiegu zainak. Aitortzen dut, izan zarela bizitzaren nonena, baina orain, baitialen baino lehen askaiten zen. Araitzen dut basiatzen, ino asko lagun bat. Rock and rollak ez du inoiz dirurik emanen, inu baino alaiago izanen da. Ez da berdin, baina alaiago izanen da. Zasuna iztea, baina hori nortuetarazi. Etxean Astearteko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Lerrouretan azaldu legez, Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakaria izan da gurean, eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa, eta horrelaren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak guran garru zituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.usatarian ondo izan eta bihar arte. Hasiko gararen nahi. Eta egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatua dugu gurekin Koldo Tegitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, eguerdion. Eguerdion, bai. Hezkuntza legearen zigriborroa izango dugu izpide, ordu erdi honetan. Batzuk esaten duten bezala ikastolak ikastolentzat aurre proiektua onuragarriagoa alda eskola publikoarentzat baino? Kontua ez da zein hezkuntza sarelarako da legearen zirriborroa onuragarriagoa, ezta? Denbora daramagu ezaten egungo dikotomia publiko-pribatua gainditu behar dugula. Gure ustez nahi eta behar dugun hezkuntza ereduaren inguruan adostasun sozial berri bat eraiki behar dugu. Zein da gure herriak behar duen hezkuntza eredua eta zein da horrek eskatzen duen sistema. Egin dezagun indar berezi bat, galdera honi erantzun bateratu eta komunitario bat, ezta? Eta erantzun hori legean jaso dadila. Uste genuen lege hau
lehen urrats izan zitekeela hezkuntza sistema propio baterako transizio sakona aurrera eramateko. Hezkuntzan akordioan jasotakoak ilusioa piztu zigun, baino legearen lehen zirriborroa jasotakoa atzera pausoa iruditzen zaigu. Baino ezin dugu aukera hau galdu euskal hezkuntza osatzen dugun eragileok, oraindik badago denbora eta aukera. Elkarlanean legean norabide egokiagoan jartzeko. Hau da, hezkuntza sistema propioa lortzeko urrats bat izan dadin. Ezin dugu ahaztu lege hau epe luzerako legea izango dela eta hezkuntzaren etorkizuna baldintzatuko duen testua izango da. Gure aldetik eraikitzailean egingo ditugu ekarpenak eta bai, ausardiak izan behar gara. Ausardia eskatzen dugu Eusko Jaurlaritzari, alderdiei, sindikatuei, beste hezkuntza eragilei. Bestela ez dugu aurrera pausu bat emongo gai honetan. Dikotomia publiko-pribatua hori gainditzeko beharra ikusten duzue, baina bide horretan ez aldoa legea, izan ere hezkuntzarako euskal zerbitzu publikoa sortu nahi du, begionez ikusten duzu ezin norabidetan doa orduan. Aurrerapena iruditu zitzaigun euskal hezkuntza zerbitzu publikoaren sorrera. Bereziki ikastetxeak administrazio titulartasunekoak izan ala ez, zerbitzu horretan egongo ginelako denoko atera. Eskubide eta bete behar berdinekin. Hezkuntza akordioan horrela jaso zen. Baina legearen lehenengo zirriborro honetan betiko dikotomia publiko-pribatua neurri baten berreskuratzen dela, iruditzen zaigu. Eta hori guretzat hautsera pauso bat da. Publikoa, titularra administrazio publikoa dutenak, definituz, beste alternatibarik eskinik gabe. Eta gainera, zenbait artikuluetan ez gitzi, ikastetxe publikoetarako eta itunduetarako erregulazioa desberdina da. Batzuetan logikaren bat egon daiteke, baino ez guztietan. Gogoratu, hezkuntza akordioaren balorazioa egin genuenean, esan genuen oso garrantzitsua iruditzen zitzaigula ikastetxeok euskal hezkuntza zerbitzu publikoan sartzeko bete behar dituzten konpromisoak eta baldintzan jasota egotea. Gaineran, akordioan ez ziren aipatzen bakarrik, definitu ere egiten ziren. Eta berez, ezinbesteko oinarria ziren gure ustez orain etorkizuneko legeari begira. Baldintza gainera sakonak ziren, ezta? Legearen zirriborroan, harrigarria bada ere, euskal hezkuntza zerbitzu publikoan sartzeko, ikastetxeek bete behar dituzten baldintzak eta prozedura ez dira agertzen. Orduan, momentu honetan, horren inguruan zalantzak sortzen dira eta zehaztasun falta izugarria. Esan nahi duzu, hezkuntza ituna adostu zenutenean konkrezioa bazegoela gai batzuetan, baina orain zirriborroan horiek ez direla agertzen. Hori da. Beraz esan daiteke ituna ez dela betetzen ari? Ados, horrela da. Ituna, gure ustez hezkuntza akordioaren elementu esanguratsuenak bidean geratu direla egiaztatzen dugu. Lehenengo adibidea, aipatu duguna. Euskal hezkuntza zerbitzu publikoaren sorrera zandakoa, babes kritikoa emon genion, baina orain zaila egiten zaigu legearen zirriborroan zertan geratuko den jakitea. Ez dakigu Euskal hezkuntza zerbitzu publikoan sartzeko zeintzuk izango dira baldintzak eta zein izango da prozedura. Beraz, puntu honetan, hori egiaztatzen dugu. Beste adibide bat, guretzat ere oso garrantzitsua dena, euskararen arloan. Euskal hezkuntza akordioan agertzen ziren berrikuntza interesgarriek ez dute islarik izan legearen zirriborroan. Akordioaren balorazioa egin genuenean, positiboki hartu genuen esate baterako ikasteredu orokortu inklusiboa jasota egotea. Bertan, zoritxarrez, orain ez da jasotzen legearen zirriborroa. Aitzitik, etengabe esparru eleaniztuna jasotzen da. Hiru hizkuntzak ikaskuntzak bideratuko dituztela eta modu horretan euskararen protagonismoa lausoegi geratzen da. Beraz, esan dezakegu, hezkuntza itunaren jasotakoa puntu askotan, oso garrantzitsua diren puntuetan ez dela bete. Ez dela bete, ez da gauzatu eta ez da zehaztu. Eredu eleanitza edo sistema eleanitza aipatzetik, murgiltze eredua aipatzera nahiko zenukete? Logikoki, egia dena da, euskera da, nik uste hori azpimarratu behar duguna, legearen zigorroan gehien kezkatzen gaituen gaia.
Legearen zirboran jasotakoa gure ustez atxerakada nabarmena da. Hezkuntza Akordioaren agertzen zenarekiko. Eta bai, zirriborroa ezatzerakoan bai eta baterako agertzen da ikasleek eskuratu beharreko hizkuntza gaitasuna derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan, bebia. Baina zirriborroak, orain aipatzen ari garena, ez du berariaz zehazten zein izango den hizkuntza eredu berria. Gure ustez, beharrezkoa da zehaztea hizkuntza proiektuak zein hizkuntza ereduaren gainean eraikiko den. Hau da, ikasleek gaitasun hori benetan lortuko dutela bermatzeko erabiliko duten hizkuntza eredua. Hizkuntza proiektuaren oinarria ez dago jasota legean. Ez da bidea jasotzen hori lortzeko. Guk argi daukago zen izan beharko litzateken eredu hori, askotan 11 aldiz aipatu dugu. Eta beti esan dugu guretzat marra gorria zela. Deitu murgiltze eredua, edo ikasteredu orokortu inklusiboa. Eta horregatik, legearen zirriborroak jaso beharko lukela pentsatzen dugu. Ikasleek gainera hizkuntza ofizialen arteko aukeraketaren arabera baratu barik. Hau da, hizkuntza ereduak desagertuaz. Gainera, bebiaren inguruan beste erreflexio bat. Bebi maila hori lortzen duten egiaztatzeko, ebaluazioa ikastetxe bakoitzeko irakasle taldearen eskuan egongo da. Gure ustez, elementu oso garrantzitsua da, eta guretzat beharrezkoa litzateke kanpo ebaluazioa hori aurrera eramateko. Beste gai bat, ikastolen elkartetik azpimarratzen duzuena garrantzitsu bezala euskal kurrikuluma, hori ze islatzen alda lege aurre proiektuan? Dirudienez, ez da existitzen euskal kurrikuluna. Zoritzarrez, testuan ez dugu topatu arrastorik. Eta gure ustez euskal kurrikulunean, zeinak euskal dimentzioa eta dimentzio unibertsala barnebiltzen dituen ikuspegia, jaso beharko luke ezinbestean legearen zirriborroa. Bestea beste, euskal kulturaren transmisioa belaunaldi bideratzeko. Eta, ziurtatzeko, azken finean. Eta euskal kulturaren ezagutza bultzatzeko. Estatu guztiek kurrikulum gaiari ematen diote garrantzi handia. Herri baten hizkuntza, kultura, historia, izaera, transmititzeko eta mantentzeko oinarrizkoa tresna bai da. Guretzat euskal kurrikuluna, euskal hezkuntza sistema propioaren ardatz garrantzitsuenetako bat da, askotan esan dugu. Edozein herritarrek, lehen esan duen beduan, eskolaren bidez bere kultura, bere historia ezagutzeko duen hezkuntza eskubideari erantzuten dio. Funtzean galdera bati erantzun egokia emon beharra dago. Zeintzuk diraz, derrigorrezko hezkuntza bukatzean, 16 urteko gazte batek gutxienez ezagutu behar dituen gertaerak eta kontzeptuak, egiten jakin behar dituen prozedurak, eta lortu behar dituen trebetasunak eta berea ganatu behar dituen balioak eta jarrerak. Implizituki hemen bi galdera daude, eta guretzat oso garrantzitsuak dira. Ze ezagutu beharko du euskal ikasle batek bere sorterriaz, eta nola izan euskal herritarra mundu globalizatu honetan. Zoritzarrez guzti hau ez da jasotzen eta guretzat ere puntu honetan atzera pauso nabarmena da euskararen atalean edo euskal kulturaren transmisioan. Hasieran aipatu dugu, ezta, lege aurre proiektuaren zirriborroaren zutabe nagusietako bat dela zerbitzu publiko hori sortzearena, baita ere doakotasuna bermatzearena, ez, eskutik doazen handi batean, eta horri lotuta kuotak ezartzea debekatuta egongo da. Lehentxeago aipatu duzu eskubideak eta bete beharrak agian zuen ustez ez direla berdinak izango ikastetxe guztientzat. Ez dakit honekin lotuta ere horrelako sentsaziorik duzuen? Bueno, guretzat aurrera pausu iruditzen zaigu doakotasun printzipioa eta helburua jasotzea ikastetxe eta ikasle barkatu eta familia guztiei hezkuntza eskubidea bermatzearen aldera, ezta? Baina egia da ez dela inondik inora aipatzen nola egingo den hori, nola administrazioak jarriko dituen baliabideek hori ziurtatzeko. Orduan, denok dakigu benetan proposatzen den zerbitzu publiko hori doain eskaintzeko askoz baliabide gehiago jarri beharko direla. Ikastolok eskaintzen dugun zerbitzu hori doain esateko. Gogoratu, Lomloe berak ere aipatzen du epe bat eta lantalde bat eratuko dela helburu horrekin Espainia mailan. Hezkuntza legean aipamen hori egon borko litzateke.
Eta doakotasun hori ezin dela bermatu baliabide guzti horiek bideratu arte. Bitartean badaude, behin-behineko neurriak, logikoki. Jaurlaritzak ikastolei egiten dizkien ekarpen ekonomiko egoera zehatz-mehatz ezagutzen dugun heinean, gure kuotak doitzen joango dira, logikoki. Erabateko doakotasuna iritzi arte. Hori da gure konpromiso argia. Gero, auditoriak ere aipatu nahi dut, ezta? Auditoriak itunpeko ikastetxentzat bakarrik daude aurreikusita. Guretzat, neurri positiboa duda barik, ezta? Azken finean, funts publikoak erabiltzen baditugu, ikuskatuak izan behar gara. Guretzat ez da kontu berria. Ikastolek urtero ikuskatzen dituzten bere kontuak. Urtero batzarrean aurkezten dira. Eta administrazioaren bi erroldetan aurkezten ditugu. Beraz, auditoriak, bai. Zehatzak eta sakonak ere. Aipatu izan duzu, urte honetan zehar ikastolen txikien biziraupena arriskuan egon daitekeela, orain arte dakigunaren arabera eta eztabaidatzen eta doitzen joan denarekin aurre proiektu honetan, oraindik ere hori sebera izango zenuke, ala izaten jarraitzen du? Bueno, legearekin baino planifikazio dekertuarekin lotuta dagoen kontu bat da, ezta? Eta, bueno, gu jaso genuen ikasturterako ezartzen diren irizpideak agindu baten bitartez, eta horretan, kezkatuta egon ginen, eta horrela adierazi genuen Araba Euskarazen, ezta? Hortik aurrera, denok dakigu moduan, oraindik ere planifikazio dekretua ez da onartu, gure ekarpenak egin ditugu, eta espero dugu, guk egindako ekarpen batzuk onartuak izatea, bereziki gai hau bidiratzeko, eta, ikastola txikien geroa ziurtatzeko, ezta? Azken finean, planifikazio dekretuaren zirriborran agertzen dira bizpahiru estepzio, eta gu pentsatzen dugu besteren bat ere jasota egon daitekela bereziki hori lortzeko. Hau da, jaiotze tasaren berakada honekin, gerta daiteken arazo horiekei aurre egiteko, neurri bereziak egin, tarte jakin batean ez bada ere. Eta segregazioarekin lotuta, ez? Horri aurre egiteko ere konpromisoa hartu delako lege berri honetan. Ez dakit hezkuntza akordioak zer zioen, itun horrek zer zioen, eta zer barnebiltzen duen orain aurre proiektuaren zirriborroak? Bueno, segregazioen inguruan egiten den hasierako proposamena eta helburuarekin bat gatoz, ezta? Planifikazio eta udalen inplikazioa ikusten bai dugu tresta eraginkorrena jarritako helburua bideratu ahal izateko. Hala ere, kasu honetan ere barrio ere daukagu zehaztapen falta handia, ezta? Eta tresna horren erabilpena oso ezberdina izan daiteke, erreglamentuaren garapena erabatekoa edo bestekoa bada. Bidea egoki iruditzen zaigu, baina barriro ere zehaztapen falta horren aurrean, zaila da esatea egokiak diren edo ez diren. Guretzat, hezkuntza akordean jasotzen zen elemento bat, hau da 2003an eskola segregazioen aurkako itun bat lortzea, eta itun hori lortzeko hezkuntza eragileekin elkarlanean aritzen, garrantzi handiko elementu da, guk askotan esan dugu, inklusioa herri apostu bat dela, eta herri bezala gaur egungo goera ondo aztertuta erantzunak eman bertugu. Beraz, hitzarmen hori guretzat klabea da. Bitartean, hor daukagu ere, lehen aipatu dut planifikazio dekretua, orain daukagu ere, kasu honetan, onarpen dekretua, eta klaro, azkenean legean ez den agertzen, zehaztapen hori ez den agertzen legean, azkenean dekreto horietan agertu beharko dela, eta dekreto horiek publikatzen direnean, iritzi zehatzago bat eukiko dugu, ze momentu honetan legea irakurrita bakarri, oso zaila da. Zatea, ez eta bezalako adibide esanguratzen nahi patuko dut. ICEren planteamentua, hau da, ikasleen zaurgarritasuna neurtu edo ikastetzen neurtuko duena, legean bakarrik agertzen da, dekretuan agertuko dela, eta dekretu horretan zehaztuko dela. Zeintzuk izango dira elemento nagusiak ICE hori definitzeko. Claro, ez badugu ezagutzen zeintzuk izango diren, oso zaila da, iritzi baten horren zain egun beharko gara. Egia da, legerako prozesua luzea izaten ari dela, urte honetan eztabaidatzeko momentua, zirriborroa kaleratzeko momentua, itunaren ondotik ez gero legea prestatzen joango da, baina, aipatu duzunez, zehaztasun falta hori aurreko itunarekin alderatuta, ez dakit zer egozten diozuen? Bueno, egia da, eta batzuetan logikoa ere, hezkuntza akordioak
zehaztasun handirik ez izatea. Hezkuntza akordiek normalean legearen oinarri diren printzipio orokorrak finkatzen ohi dituzte. Horregatik, gauza asko legearen artikulak argituko zituztela uste genuen, eta ez da horrela izan. Legearen zirriborroa oso orokorra da. Hainbat gaietan, erreglamentuaren bidezko garapenaren zain egon beharko gara. Nire aldetik zenbatuta gero 55 aldiz agertzen da. Ohikoa eta ulergarria da zenbait gaietan, printzipio orokorretan zentratuta egotea legea. Baina 55 asko dira. Eta larriena da batzuk oso garrantzitsuak dira. Eta benetan jakiteko Jaurlaritzaren aldetik edo alderdien aldetik, ez dugu lertzen. Guk zenbait arloetan zehaztasun gehiago eskatzen dugu, lehen aipatutakoa. Besteak beste, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan, edo onarperen prozesuan, ikuste dut lege bat zenbait ataletan zehaztapen gehiago behar duela. Orain ekarpenak egiteko aukera izango duzu, hurrengo egunotan, horiek guztiak bertara eramango dituzuela pentsatzekoa da. Uste duzu artea izango dela kontuan hartzeko guzti horiek, espero duzu? Bai, gu egia esan da, balorazio nahiko negatiboa egiten dugu, eta ni gehitu nahiko nuke elemento bat ikastolen ikuspegitik. Legearen zirriborroa ez gaitu ezagutzen. Publiko-pribatuaren dikotomiaren baitan izkutatzen gaitu berri ikastolok, itunpekoen artean. Multzo horretan sartzen gaituzte, baina argi izan behar dugu. Ikastolek ez gara beste itunpeko ikastetxek. Herritarren ekimen eder zabala gara, herrialde eta eskualde guztietan edatzen duena, eta baita Euskal Eskola Nazionalaren hasia, zementea. Beraz, uste dugu, oraindik ere lehen esan dudan bezala bidea dagoela, gure ekarpenak egingo ditugu, baina argi daukaguna da guk publikotasun eredu berriaren eraikitzean nahi dugu, titulartasunari lehen esan dudan moduan baino publiko eta herritarra harremanari kasu egingo diona, eta uste dugu oraindik ere lege honetan ikastolik bestera batera tratatuak izan behar direla. Ez dugu onartzen momentu honetan gertatutakoa, ezta? Nortasun propia daukagu eta nazio egitura ere. Euskal Herri osoan edatuta gaude eta hori aldarrekatuko dugu. Zirriborro alde batera utzita kurtso ikasturtearen hasierari buruz ere galdetuko dizutu, izan ere COVID neurririk gabeko lehen ikasturtea izan da honakoa, zer moduzkoa izan da eta zer moduzko matrikulazioak izan dituzu ikastoretan? Bueno, hasiera askoz ere lasaiagoa, ezta? Nik uste dut momentu honetan bi polo daudela, ezta? Ikastola bakoitzean momentu honetan egoera aurreko ikasturteetan baino lasaiagoa da, baino aldiz ikastolen elkartean legearen gaia dela eta kontrakoa, ez da? Baina, bueno, zoriontzeko kontua, nik goratzen dut pasan urtean amendik egon nintzela, eta atzorre pasatuz, uste dut, 12 edo 14 galderetatik 6 edo 7 horren inguruan izan zirela, beraz, bueno, nik uste dut aurrera pausu bat da, eta, bueno, aurrez aurreko hezkuntza hori, nik uste dut, ja osori berreskuratuta dagoela, eta hori positiboa da. Matrikulazioa, bueno, uste dut ez dela egongo inungo eragirerik izango duenik matrikulazioa lorrean ondo da biena, jaiotze tasaren berakada izugarria da. Benetan, nik uste dut oraindik ere gizartea ez dela kontziente dagoen berakadaz, eta gu lehenengo lerroan egonda, konturatzen gara ezinbestean. Edozein kasuan, zifra relatiboetan oso pozik gaude, gitxien bajatu garen hezkuntza zarea gara, diferentzia askorekin, eta uste dut gure proiektua oso sendo dago. Eta orain, behar duguna da, aipatutakoa, lege duin bat, nun ikastolen izaera jasota egongo den, eta Euskal Herri guztiarentzat planteamendu egoki bateakin. Azken galdera ere Ipar Euskal Herrira begira jarrita, izan ere azken asteotan lehen bilara izan dute Euskararen erakunde publikoak, hautetsiek eta baita ere Hezkuntza Ministerioak, hain zuzen murgiltze eredua hitz egiteko, azterketak euskaraz egiteko aldarri hori eramateko, eta behintzat baikor atera dira lehen bilera horretatik, jarrera aldaketaz ere aritu dira, ez dakite zerbait aldatzen ari den? Bueno, ia zen aitortzoak, aitetxeak barkatu oso baikor itzuli ziren.
Baina, klaro, guk emaitzak ikusi nahi ditugu, ezta? Azken finean, bueno, eta gainera garaiz, dino, gero frogak etortzen dira, eta gure ikasleak dira ze frogoiek gainditu beharko dutenak, ezta? Bai, aurrera pausuk emon dira, jarreraren ikuspegitik bereziki, baino ez dago zer erabakita. Eta orduan guk oraindik ere, bueno, pizkat adi gaude, ezta? Brebetan kasuan aurrapen gehiago egon badira ere, baina basoaren kasuan gauza gutxi. Askotan esaten duguna, ez gaune uste, hain komplexua izango zenik gure ikaslek frogak euskaraz egiteko eskubidea berreskuratzea hain zaila izango zela, ez da. Beraz, jakin behar dugu neurri konkretuak zeintzuk izango diren. Ni uste horren zain gaudela, baikor bai, baina era berean realismo batetik abiatuta eta neurri horren zain, garrantzitsua izango delako. Kondo Tellitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistan izateagatik. Bai, eskerrik asko zuei.